Ea vuelta ematen uzten didaten pentsatu zuen Gregorek, berriro bereari ekinez. Arnazestuari eutzi ezinik atzeden hartu beharra zeukan aldizka. Gainerakoan inor ez zitzaion behartzen ari, bere kabuz utzi zuten. Biratzez bukatzean atzerako bideari heldu zion bereari berala. Arritu egin zentzei burutik zeukan bere gela, eta ezin zuen ulertu lehen txau. Hain aurregun egonik nola egin zuen bide bera, ia oatzeke. Araztaka pizkor oaitea buruan zuela, ez zen oartu familiaren. Hitz edo dei bakar batek ere ez ziola, trabarek egin. Ate ondora iristean lepoa iratu zuen, erabat ez. Gogortzen ari bai zitzaion, baina hala ere ikusi zuen ezer ez zela aldatu bere atzean. Arreba zutitu zela besterik ez. Anarengan pausatu zitzaion azken begirada, zeko loartuta zegoen. Ozta bere galan sartu orduko, atea bultzatu, kizketari eman eta giltzaz itxi zuten. Atzeko zarataz zakar arekin berdutura, zangoek utz egin zioiten Gregori. Arreba ibili zen alako bezarekin. Ura zutik egon zen, zain ari jauzi egin. Gregorik entzun gabe eta azkenean hotz egin zein gurasoari. Zarailako giltzari buelta emanez. Eta orain, galdetu zuen Gregorik berekiko, inguruko ilunpeari begira, lastero hartu zen ezin zela mugitu. Ez zen aritu eta celebrea iruditu zitzaion ordura izango, haien gainean ibili ahal izana. Gainerakoan eroso antzean zen, gorputz osoan zeuzkan minak jakina, baina bazirudien gutxi zen ari zirela eta azkenean guztiz joango zitzaizkiola. Ezer gutxi sentitzen zituen bizkarreko zagar usteldua eta haren inguru handitua hautz zuriz estaia. Unkituta eta maitasunez oroitu zen familiaz. Berak desagertu beharra zeukan, eta uste hori arrebarena baino haren irmoagoa zen, hori posible bazen behintzat.